Mondragon Goi Eskola Politeknikoak jarduera katalogo zabala garatzen du, hala ikerketaren arloan, nola prestakuntzaren arloan. Hezkuntzaren eremuan, irakaskuntza arautuko ikasgai eskain, beste hainbat eskaintzen ditu, etengabeko prestakuntzara eta gradu ondoetara zuzenduta. Bigarren esparru horri erantzuteko, MU Plus eratu da, profesionalentzako ikasketa gune berezia, goi mailako irakaskuntzaren ingurunean sortua. Horren bitartez, Mondragon Unibertsitateak enpresek zientifikoki eta teknologikoki eguneratzeko duten beharra asetzea hartu du helburutzat, modu praktikoan, berritzailean eta eraldatzailean. Praktikoa, enpresen eta profesionalen beharretara egokitzen delako, benetako esperientzietan oinarritzen delako, eta zuzenean aplika daitezkeen ezagutzak transmititzen dituelako. Berritzailea, metodologia, tresna pedagogiko eta ekipamendu berriak erabiltzen dituelako, etorkizuneko enpresa proiektuak bermatzera zuzenduak. Eta eraldatzailea, sorreratik komunitatearen garapen sozial, ekonomiko eta kulturalarekin konprometituta dagoen unibertsitate batean ematen delako. MU Plusek master programak eskaintzen ditu, ikastaro aurreratuak eta adituak, irakaskuntza aktiboa eta in-company prestakuntza, erakunde ospetsuekin eta gaian adituak diren nazioarteko adituekin lankidetzan. Prestakuntza hainbat formularen pean ematen da, gure instalazioetan edo enpresen egoitzetan bertan zein online. Eskaripean osatutako eta neurrira diseinatutako programak garatuz, pertsonen formazio beharrak asetzeko, eduki eta helburu berezituekin. Prestakuntzaren baitan, kontzeptu teorikoen azalpen azkain, berehala praktikan jartzea sartzen da. Ikasleek eguneroko zereginetatik ateratako suposamenduei buruzko simulazioak edo aplikazioak eginez. Online modalitatearen barruan prestakuntza planak egiten dira, ikaslearen denbora modu individualean kudeatu ahal izateko. Irakasle tutoreek zalantzak argitzen laguntzen eta gidatzen dute, eta foroetan parte hartzen dute, zeinetan ikasleek arazoak aurkezten dituzten, esperientziak partekatzen eta argudioak ematen. Eskolaren programek lantzen dituzten ezagutza arloak erakundeen gaur egungo eskakizunetara egokitzen dira. Horien artean izanik proiektuak zuzentzeko gaitasunak, industrikodeak eta manufakturin, elektronika, energia edo informazioaren teknologia. Urtero, 7.000 formazio ordu baino gehiago ematen dira, 300 ikastarotan eta 3.500 profesionalek baino gehiagok parte hartzen dute. Hori ezkain, jardunaldiak eta biltzarrak ere antolatzen dira. Jarduera hori guztia gure egoitzan bertan, zein Bilbon, Gasteizen, Iruñean eta Donostian garatzen da, gure aliatuen bitartez.